guztioi. Gai hau jarri zidaten eta ikusita ze ordu den eta nire sesgo argia daukadala eta adinez gora natorrela, azkar baten saiatuko naiz, ideia batzu partekatzen, gero hausnarketa bat eragite aldera, ez? Bueno, hemen planteatzen dizuedan ibilbide hau da, aurrena abiatu nahi nuke, non gauden eta noruntz abiatu beharko genukeen gaur egungo koiuntura honetan, ez? Egungo egoeraren argazki bat aterako diot, baino nire betaurreko juridiko bereziak, niretzako ez arauak, ez konstituzioa ez dira muga. Beraz, bueno, pentsa dezagun eta nolabait daukagun markos arago ere badauela aukerarik. Kokapena, beraz, marko juridikoa nola isten joan den azken urte hauetan, esan daiteke gaur egun daukagun marko edo arau nagusien berrinterpretazio baten testuinguruan bizi garela, eta gero, lehengo zeratan, idurrek eta planteatu dituzten zenbait ideen hildora, baita ere horietan sakonduz, Euskal Autonomia Erkidegoan ze eredu daukagun momentu honetan indarrean, 1082 legea, Euskararen legearen ereduaz hitz egingo dugu. Eta bukatze aldera, estatus politiko edo juridiko berri bateruntz planteatuko dizkizuet, hiru plano, iruditzen zait hiru plano horiek nahitaezkoak diela, Euskal Autonomia Erkidegoan edo Nafarroan zentratzen gara, baina interesatzen zait baita ere Europar Batasuneari begira jartzea, Europar Batasunak ere eraginak sortzen ditu Euskararen gainean, estatuari begira ere jartzea, estatu plurinazionaltasun batez hitz egin genezake momentu honetan, ze arau mugatzen gaituen edo mugatzen duen etorkizuneko Euskararentzat, ez estatus politiko berri bat, ze mugak dauzkagun ikusten dien estatutik. Eta gero, nolait, saiatuko naiz, galderak jartzen, Euskarak ze estatus politiko berria behar luke, ez? Hizkuntza propiotik, gaur egungo legislazioak Euskara hizkuntza propiotzat hartzen du hizkuntza nazionalera arteko jauzi horretaz. Estatus politiko berrian, ze gutxienezko presentzia nire ustez zein izango litzateken, ze ereduruntz jo beharko genuken, eta denbora baldin badaukagu arlo-sarloko begiratxo bat, hori zeran, ez? Non gaude? Badakigu momentu honetan lurra mugitzen ari zaigula, ez? Euskararen normalizazioaren bidea estutzen ari da, eraso sistematikoen menpe dago Euskara, Euskararen aldeko edozein urrats, bai udalek, diputazioak, jaurlaritzak hartzen dituenean, horiek susmopean daude momentu honetan, neurri positiboak, Euskararen aldeko neurri positiboak susmopean daude, eta normalizazio, hizkuntza normalizazioa edo Euskara normal bihurtzeko zera horiek, ahalegin horiek dira kolokan jartzen ari direnak. Hitzaldi hau prestatze aldera ibili naiz ikusten azken 9 hilabetetan zenbat sententzia izan diren Euskararen normalizazioaren aurka. Aurkitu ditut 52 epai. Aurretik konputatuta nituenak, horiek gehituta, gitxi gora bera, 101 sententzia izan dira Euskararen normalizazioaren aurka azken 2 urtetan. Azkena, hor dauzkazute, Auzitegi Gorenaren epaia, udalerrien hizkuntza funtzionamendua arautzen duen dekretuaren 13 artikulu deuseztatuz, Auzitegi Gorena Madrilen. Auzitegi Nagusiko epaia, uztailaren 28koa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren zaintzailei buruzkoa, eta atzo haren egun jakin izan genuen, edo berri bazigun trafiko bideratzeko langileen hizkuntza eskakizunak deuseztatzen duen Donostiako epaitegi baten sententzia.
Ze gertatzen ari da momentu honetan, sistematikoki neurriz kanpokotzat jotzen ari dira euskal enplegu publikora iristeko prozeduretan euskara jakitea eskatzea, bai? Sistematikoki neurriz kanpokotzat ez desproporzionau, bai? Sententzia horiek aztertuta, nolabait parametroak konturatuko ginaka parametroak alderantzizkatu direla erabat. Nolabait razionalitate berri bat, aurkitu genezake sententzia horiek irakurrita. Sententzia horiek adierazten digutena da, euskararen normalizazioa, edo prozesua, ez dela bateragarria hizkuntza ofizial bien arteko orekarekin. Diskriminazioa leporatzen zaio euskarari, helburua administratuen eskubideak parekatzea denean, bai? Euskara da hizkuntza gutxitua eta ekintza positiboko neurriak behar dituena euskara da. Hori da hain zuzen epaileek momentu honetan blokeatzen ari direna, ez? Argumentazio juridiko, edo sententziatan agertzen den argumentazio juridikoa dio, euskara inposatzen ari da. Beraz, gaztelera defendatu behar dugu. Edo, beste modu batera esan da, defendatu behar dituguna dira euskararik ez dakien kolektiboa, bai? Hau, literatura feministarekin, literatura feminista irakurri dozuenak, ulertuko dozu perfectamente, hau da, jarrera supremazista argi bat, bai? Hemen, ez dira galdu nahi gaztelerak dituen privilegioak, bai? Eta hor mantendu nahi da morrontzasko egoera hori, ez? Baita ere, esaten da, enpresa pribatuei ezin eska dakizkiekela, hizkuntza baldintzarik, enpresa pribatu hutsak direlako, jakinda ez direla enpresa pribatu hutsak, dira zerbitzu publikoak kudeatzen dituzten enpresak, bai? Zerbitzu publikoak diren bitartean, diren neurrian, hizkuntza eskubidea bermatu beharko lituzkete, baina epaileen begietan enpresa pribatua dira. Beraz, ez dago zerarik, ez dago hizkuntza bete beharrik ezartzerik. Euskararen aldeko lehentasunik txikiena ere, hori ulertzen dute epaile hauek, gaztelaren aurkakotzat. Bueno, esan behar dizuet, gauza txiki bat, eta da, sententzia guzti horiek irakurri ditut, eta aztertu ezkero zeinek, bi korronte daude auzitegi nagusian, bai? Administrazio auzigaietarako salaren barruan bi sekzio daude sekzio gehiago, baina lehen sekzioa da jurisprudentzia hau egiten ari duena. Bigarren sekzioak aldiz, beste jurisprudentzia bat erabiltzen du, edo sortzen ari da. Beraz, hori da, nik uste dut hemen impulso politiko argi bat dagoela, ez? Bada planteamendu politiko bat, esaten duena. Euskararen normalizazioarekin urrutiegi joan zarie, beraz, gelditu behar da, bai? Hori da, nik egiten dudan irakurketa. Hau izan zen, Estatu Batuetako auzitegi goreneko epaile bat, ez? Eta berak esandakoa, hoize da, ez? Konstituzioaren menpe gaude, baina konstituzioa zer da? Epailek ulertzen duguna, eta horrela gabiltza. Oldarraldi judizialaren jomuga bereziki Euskal Autonomia Erkidegoan, hiru sektore ikutu ditu, batetik funtzio publikorako sarbide deialdia, konsolidazio prozesuak izan dira azken boladan, eta hoien aurka egin du, alde batetik, bestetik kontratazio publikoa, zerbitzu publikoa gerota gehiago, gerota egiten dira enpresen bitartez, zerbitzu kontratuen bitartez, eta bar, zerbitzu publiko kontratuen bitartez, eta bar, hori ere nolabait jomugan egonda, eta baita ere udal funtzionamendua. Euskarazko udal funtzionamendua arautzen duen hor dakazuten dekretua, dekretu hortako 13 artikulu deusestatu dira. Voxek eta alderdi popularrak jarri zituzten zerak, bi sententzia izan dira auzitegi nagusian, baino bata errekurritzeko epea pasatu zitzaion Jaurlaritzari, eta bakarrik heldu da auzitegi gorenera
bere garaian Voxek jarritako sententzia horren apelazioa. Hori da daukagun panorama. Egoeraren balantzea zer da? Ikuspegi juridikotik ez egonkortasuna. Segurtasun juridikorik ez dago. Hortik ikuste dut alkatearen bat, klar, esango du. Hau posible da egitea. Posible bada, baino errekurtsoa etorriko da, egia esan zaila izaten zaigu momentu honetan galdera horri erantzuna ematea, ez? Hauskortasuna, ereduaren zutabe diren oinarriak edo arauak erabat sokoratuta daude, indarrean dagoen araudia edo euskal eredua, euskal normalizazio eredua, hizkuntza politika, eredu horren itxiera gertatu da, nik ausartuko nintzateke esatera, momentu honetan araubidea, hizkuntza araubidea, kolapsatuta dagoela. Ereduaren oinarri juridikoak jurisprudentzia bidez aldatzen ari dira, epailek ez digute esaten bakarrik nola, edo udal erabaki batzuk deuseztatzen dituela, eta ez da izan, baizik eta esaten digu, baita ere, udaltzainak nola patruiatu behar duen, eta horietatik bat euskalduna izatearekin nahikoa dela hizkuntza eskubidea bermatzeko. Horrek ez dauka esanka ez buru ikuspegi juridikotik. Ikuspegi juridikotik epaile batek esan dezake hori ez da zuzena, baina ezin diona da esan administrazio bati nola egin behar dituen, gauzak edo bere zerbitzuak nola antolatu behar dituen. Hori da, hizkuntza planifikazioaren araberako deialdi publikoak izan dira, eta hori epailei bardin zaie, araboiek bardin zaizkie, eta horrela gabiltza. Gauza da eragin nabarmena sortzen ari duela egoera honek, euskararen bizi-berritze prozesuan. Oinarri batzuk, deialdi publikoetako oinarri batzuk deuseztatu dira, euskara eskakizuna esarte zituzten deialdi oinarri hori deuseztatu dira, beraz nire galdera da, oraindik ez dut hori administrazioetako zerei galdetu, baina momentu honetan sententzia horien ondorioz nola sartzen ari da funtzionarioak. Euskara ezagutu gabe, zera horiek, hori da daukagun panorama, eta gaur egun administrazioetan sartzen ari direnak, hurrengo 40 urtetan lanean egongo dira. Beraz, eragina badu, egoera, eta nik uste dut egoera baduela bere larritasuna ere. Bide gurutze batean, aurkitzen gara hor, jarri dut, oldarraldia plus, zehaitik, goizean, Garikoitz, Jurrek, edo, egin diren azterketak, Olatxek, azaldu dizkigutenak, horiek erronka soziolinguistiko ikaragarri importantea jartzen dizkigute begibistan. Beraz, epaileen, oldarraldi hau gehi, dauzkagun erronkek, bide gurutze zera batean, baino, erabaki azkarrak hartzea bultzatzen gaituen egoeran gaudela iruditzen zait. Irten bidea helburuak ongi definitu, euskararen aldeko itun soziopolitikoa, batuz aldatu izan daiteke zera bat, eta ondoren helburuak behin ongi definitu, helburu egokitutako oinarri juridikoak berreraiki beharko genituzke. Hau da, euskarari ez da bakarrik estatus juridiko berri bat ematean, nik uste estatus politiko berri bat eman beharko litzaiokela. Marko juridikoarekin ez naiz luzatuko, eta ideia flash batzuk emango izkizuet. Konstituzio Espainiarra ez da neutroa, hizkuntzei begira. Batetik euskararen lurraldea bi autonomia erkidegoen artean banatzen duelako. Ikuspegi linguistikotik, logikoen izango nintzateke euskararen herria, baina ez, bi autonomia erkidego daude. Beraz, zatiketa bat ezartzen du hor. Eta gero gaztelerari privilegiozko nolait estatusa aitortzen dio, Batetik, lurraldetasun printzipioa gaztelerari aplikatzen zaio, estatu guztian ofiziala dalako, aldiz, beste hizkuntza ofizialei, hizkuntza propioi, berezko hizkuntzei, hoiei pertsonaltasun printzipio aplikatzen zaie. Hau da, gaztelerarekin batera, eskatu eskero, eskubide batzuk sortzen dira, baina euskara ofizialtasun bakarra izango duen lurralderik, tokirik, ezgunerik, konstituzioen arabera ezin da ezar. Gazteleren alde ezagutzeko bete behar bat ezartzen da, eta barrez.
Beraz, zenbait funtzioetarako euskara jakitea ez da erabilgarria. Madrilgo administrazioarekin, Madrilgo auzitegi gorenarekin, harremanetan jartzeko, euskara jakitea ez da erabilgarria. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan, euskara jakitea ez da nahitaezkoa momentu honetan. Hori da, araubideak sortzen duen panorama. Bai? Hizkuntza propioi, lurraldeka, estatus juridiko partekatu aitortu zaie. Bueno, zan bezala, euskara hizkuntza ofizial bakarra izango den gunerik, udalerririk, zerarik ez dago. Bai? Bueno, indarrean daukagun sistema, gaztelaren hegemonia, gaztelaren nagusitasun hori, gainditzeko edo ez da orekatzeko ere ez da baliagarria izan. Bai? Hala ere, sistema bilakaera bat izan du eta iste alderako joera bat dago. Hor dauzkazute auzitegi konstituzionaleko 3 sententzia. Bai? Nolabait, agertzen dutenak geneuzkan ahalmenak mugatuz joan zaizkigula. 86. urtean, sententzia batean auzitegi Konstituzio auzitegiak, Tribunal Constitucional, Konstituzio auzitegiak esan zuen. La utilización por los poderes públicos de una sola de las lenguas cooficiales puede hacerse indistintamente, por propia iniciativa, incluso a elección de los interesados, cuando así se regule, siempre que no se lesionen los derechos de ningún interesado que pueda alegar válidamente el desconocimiento de la lengua utilizada. UEMAk artikulu honen arabera normal funtzionatu zezakeen. Euskeraz funtzionatu daiteke eta muga zein da, norbait gaztelera erabili nahi duela, baldin badator, ari gazteleraz eman behar zaio eman beharrekoa. Baina, la utilización de una sola de las lenguas es posible. Kataluniako estatutuaren kontrako sententziak, hemen aldaketa bat somatzen da, eta dio, el concepto de preferencia, Kataluniak, esan zuen, estatutua jasotzen zuen, el catalán es la lengua propia de Cataluña, y como lengua propia será la de uso preferente en las administraciones públicas, en la televisión y tal. Bueno, Badío, el concepto de preferencia, por su propio tenor, implica la primacía de una lengua sobre la otra en el territorio de la comunidad autónoma, imponiendo en definitiva la prescripción de un uso prioritario de una de ellas, en este caso del catalán sobre el castellano, en perjuicio del equilibrio inexcusable entre las dos lenguas igualmente oficiales y que en ningún caso puede tener un trato privilegiado. Hemen ja mugatzen ari du, nolabait ja matizatzen ari du Konstituzio auzitegia 2010ean. Baina gero, bai, sententzia berak esaten duen salbuespenak egon daitezke, normalizazioari bide eman behar zaio, se podrán adoptar las adecuadas y proporcionadas medidas para corregir en caso de existir la posición de desequilibrio. Hori dio, sententzia horrek. Osea, berdintasun, tratamentu desorekatua ja susmopean. Eta ikusi, Euskal Autonomia Erkidegoko udal legearen kontrako sententzian zer dioen Konstituzio auzitegiak 2023an. Las entidades locales del País Vasco, como poder público, no pueden tener preferencia por ninguna de las dos lenguas oficiales. Ikusten dozuen modura, eredua isten joan da, bai? Boto partikular bat, sententzia horretan, udal legearen kontrako sententzia horretan, boto partikular batek sinatu zituzten 2 magistratuk. Apur bat, orain arte, jurisprudentzia bat erabili dugu, eta hizkuntza ofizial, edo hizkuntza propioari, lehentasuna ematen bazaio, ez diogu arazo berezirik jarri, beti ere bermatuta, norbaitek gaztelera erabili nahi badu, ari gaztelera eman beharrekoa. Eta hori da esaten dutena. No debiera considerarse una formalidad o condición prohibida la necesidad de solicitar la comunicación en castellano, pues la doctrina constitucional ha admitido la regla general del uso normal de la lengua propia y la solicitud en caso de querer recibir las comunicaciones en castellano. Considerar que la mera solicitud supone una formalidad o condición que vulnera el artículo 3 de la Constitución supondría acabar con el régimen de cooficialidad
que este tribunal viene construyendo desde los años 80 y a nivel práctico el resultado sería necesariamente el bilingüismo generalizado. Osea, hori da, Madrilgo epaile horiek esaten dutena beste, nolabait, sententziaren kontra, ez? Eurak ez dute estatus bat, jurisprudentzia berriarekin, baina hemen jartzen gaitue pistaren gainean. Eredua izten ari da, bai? Hori batetik, eta bestetik ze eredu daukagu Euskal Autonomia Erkidegoan, ez? Bueno, oinarritzen da 80. hamarkadan ezarritako konsensuetan, bai? Bueno, ze ezaugarri ditu, ez batetik, berezko hizkuntzaren aitorpena jasotzen du Euskararen legeak, bi hizkuntza ofizial ezartzen ditu, eskubideak aitortzen ditu, eta gero arlo-sarlo, administrazioa, hizkuntza, komunikabideak, tratamendu ematen. Zein da eredua? Banaketa edo konjunzioa. Nolait bi sistema, ikuspegi juridikotik ezberdintzen dira, edo banaketa sistema edo konjunzio sistema. Konjunzio sistema Katalunian aplikatzen da. Banaketa aldiz hemen. Hezkuntzan, sistemaren oinarrian bermatzen zan ikaslearen autua, edo gurasoen autua, hizkuntza autua. Gazteleraz ikasi nahi dozu? Gaztelerazko gelara. Euskeraz, ondoko gelara. Komunikabideak, euskeraz ikusi nahi dozu? ETB bat. Gazteleraz? ETB bi. Funtzio publikoan, lanpostu batzuetarako euskara jakitea izango da nahi ezko, baino ez guztietarako. Euskararik ez dakitenak ere aukera izango dute. Hori da hemen aplikatzen den sistema, bai? Nolabait, askatasun zerak, euskara erabili nahi duenari, aukera ematea. Hori izan, helburua 80. hamarkadan ezarritakoa. Simetria sistema bat, separazio sistema bat, edo segregazio sistema bat, bai? Hori da gure eredua. Askatasunak, lehen hitz egin da, hizkuntza liberalismoaz, hori da legeak barneratzen duen sistema, ez? Enfokea hau ezaguna da, legearen enfokea zaitik Europan hori jasotzen du Convenio Marco para la Protección de las Minorías Nacionales, bai? Lege horrek, konbenio horrek jasotzen du. Las minorías tendrán derecho a crear lenguas en su propia lengua. Las minorías tendrán derecho a que unos puestos de la administración pública puedan tal. Las minorías tendrán derecho a relacionarse gutxiengoentzako ezarritako eredu bada. Eta hori da aplikatzen ari zaiguna, ez? Nolait, hemen planteatzen dizuedana da perspektiba osagarriak izan daitezkenak. Nolait, perspektiba kolektibo bat ere barneratu daiteke, nolait, dimentsio sozialari indarra emanez, eta euskarazko elkartea indartzea helburu izango duena, ez? Eta hori, perspektiba individualarekin, norbanakoen hizkuntza aukeratzeko eskubidea bermatzearekin. Erronka zein izan beharko litzateke? Hizkuntza askatasun hutsetik, gaur egungo sistematik, euskarazko eremu funtzionalak indartzera jauzia egitea. Nik uste dut badagoela koltsoia hori egiteko. Hau dira datu batzu, egia esan lotxa ematen du, goizean ikusi ditugun azterketa ze horiekin nire ze txiki honekin honak etortzea, baina, hori dira zazpigarren inkesta soziolinguistikotik ekarri ditudan datu batzuk, ez? Hor daukazute ezagutza hori, gaitasuna zitzegin marko benukela ikasi du gaur, en fin. 16-24 urte bitartekoen artean, 74% euskalduna da. Eta 16 urtetik gorakoen artean, 74%ak ere uste du administrazioan lanpostua lortzeko euskara jakitea nahitaezkoa behar lukeela. Inkesta soziolinguistikoan jasotzen den datua da. Beraz, nik uste dut badaudela eta bagaude bi saiakera izan dira, separazio sistema hau edo segregazio sistema, orain legeak, euskararen legeak sartzen duen zera hau, gainditzeko, ez? Batetik hezkuntzan eta bestetik toki administrazioan. Hezkuntzan, hor, 17.2023 legean, egia esan, sistema, sartzen den sistema da, euskara ardatz duen sistema eleaniztuna, hola, definitzen da, beraz ez da hizkuntza aukeratzeko eskubidea, baino,
itxaurrean badago aipamen bat ereduei, ez? Unean uneko indarrean dauden hizkuntza ereduen sisteman oinarritzen dela, dio, eta barrez, beraz, bueno, ez dakit, hori, egia esan intxaurrea jasotzen den hori, ez dakit. Dana nastera etorri izan, baino, nolabait ikusten da, badagoela aldaketa bat, ja ez da separazioa, ja da, euskara ardatza da, eta gatozen aurrera, eta lege bate jasotzen du hori, ez? Bueno, toki administrazioan, antzeko zerbait, hor dakazute 6. artikuluak, toki administrazioari buruzko legeak, euskal legeak jasotzen duena. Euskara, Euskal Herriko berezko hizkuntza da, eta gaztelania bezala, hizkuntza ofiziala. Eta alde hortatik, erakundeon jardueretan, erabilera normal, eta orokorreko zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza izango da. Beraz, hemen jauzi bat ikusten da. Toki administrazioetan, dena bi zutabetan egitetik, erabilera normaleko hizkuntza bihurtze alderako joera badago lege honetan, bai? Uemak aspalditik, abiatu zuen, zera. Bidea, bardenatzen duela uler daiteke, ez? Lege hau konsensu batekin onartu zen. Eta konsensu hori izan zen euskararen legea onartzeko erabili izan kontsensua baino zabalagoa. Zabalagoa, bai? Eta hemen ikusten da badagoela aldaketa bat, bagoaz, separaziotik bagoaz, ez? Bueno, gero hori garatu izan zen dekretu baten bitartez, eta dekretu hori, 179 dekretuaren 13 artikulu deuseztatu dira, bai? Beraz, gaur egongo ezegonkortasun juridikoa gainditzeko, erronka berriei heltzeko, jakinda baldintzak aldatu direla. Nik dut adostasun berriak josi beharko liratekela jauzi bat egiteko. Hau da, askatasun hutseko sistema batetik, berezko hizkuntzaren eremu funtzionalak indartzea dakarren beste sistema batera. Norbanakoak euskalduntzetik, eremuak euskalduntxerako jauzia beharko genuke. Euskara nagusi izango den funtzioak edo espazioak munduan bizi dauden gainontzeko hizkuntza elkarteak bezala behar ditu euskarak. Euskarazko giza elkartea indartzea izango litzateke helburua eta hizkuntza aukeratzeko eskubidea bermatu. Eta bi gauza horiek posible dira. Baina honek eskatzen duena da arkitektura juridiko berri bat. Banator laburtzera flash batzukien. Hitz egiten badugu euskararen estatus berri bati buruz, jar gaitezen nolabait euskararen estatusaren gainean eragina duten ikuspegi juridikotik Europa, estatua eta erkidegoa. Europan momentu honetan hor dakazute hizkuntzen estatusa 4 mailatan dago, bai? Tratatuetako hizkuntzak, hizkuntza ofizialak eta lan hizkuntzak kategoria berean daude, 24 dira, 2022tik aurrera, gaeliko ere sartu dozalako. 3. multzoan da euskara 3. multzoan egongo litzateke, ofizialtasunik ez du, baino erabilera batzuk ahalbidetzen dira Europar Batasunean, bai? 2005tik aurrera. Hor dauzkazute ze ahalmen albideratzen dituen. Norbaiten nahi badu aurkezpena, gero Monzon labetik, helaraziko zaio. Beraz, azkar joango naiz. Kodezizioan onartzen diren arauak, horiek euskeraz lortu daitezke, itzuli behar dira, ahoz erabiltzeko eskubidea, akordioren batarteko baldin badago, hiritarrok eskubidea, nolabait, hori ere posible da euskeraz egitea, eta, ez dira berez erabilera ofiziala, baina euskara erabil daitek. Zein da, eta gero, 4. multzoan egongo litzateke, inolako rekonozimendurik ez dituzten hizkuntzak, bai? Zer da momentu honetan politikoki planteatzen ari dena? Bereziki, Junts per Kataluniak eta Omnium, Kataluniako Omniumek bultzatuta. 3. multzo hortatik, 2. multzora pasatzea. Gaeliko irlandarrak daukan estatusera pasatzea, bai? Horrek ekarriko luke, legislazio guztia euskeraz ere izango litzatekela, parlamentuan erabiltzerik egongo litzatekela, eta barrez, hori da, zera. Hemen,
erabaki hau planteatu da birritan, planteatu da, bietan, atxera egin da, bosketari gabe ikusten zalako, ez egoela nahikoa babesik, hau kontseiluko kideek, hau batez onartu behar dute. Bueno, ze karriko liguke, noait, estatus berri hau Europan? Bueno, batetik, beste hizkuntza ofizialen pare jarriko ginakela. Beraz, bada zerbait, ez? Bueno, prestigio aldetik eta bar, ez? Dokumentazio guztia, programa guztietan sartzerik izango genuke, eta gero bada efekto bat, eta da, askotan, Europar Batasunak arautzen dituen zer programatik kanpora usten gaitu ez, zergaitik, Euskara estelako Europar Batasuneko hizkuntza ofizial bat. Bai? Etiketaia arazoa dauzkagu, eta, bueno, beraz, hori gainditzerik egongo litzateke. Euskal Herriari begira, badira zenbait toki, inolako ofizialtasunik ez daukan zera, ez? Euskarak ez da hizkuntza ofiziala. Bueno, Europako ofizialtasun horrek behintzat paradoja bat sortuko litzateke, sortuko luke, ez? Bueno, gero, estatu mailan, Euskara momentu honetan ez da erabilgarria estatu mailan. Ez da erabilgarria. Beraz, ikuspegi soziolinguistikotik ere hor premia bat sortzen zaigu, ez? Plurinazionaltasunaren aldeko joera bat badago, kongresuan eta senatuan, orain euskaraz, gallegos, katalanez egiteri badago, herri defendatzailean baita ere, baina administrazio zentralean ez dago euskara erabiltzerik. Epaitegietan, auzitegi gorenean, konstituzio auzitegian euskara erabiltzerik ez dago. Eta paradogikoa bada ere, Estrasburgoko giza eskubideen auzitegian demandak euskeraz onartzen dira. Estrasburgon bai eta Madrilen ez, bai? Bueno, hori da. Eta gero, bueno, egin dodana izan da, apurat ikusi, ez? Ze estatuko arauk mugatzen gaitu. Ley orgánica del Poder Judicial. Ley orgánica, ley de estatuto del Ministerio Fiscal. Nolabait euskaren ezagutza epailei ezartzeko, fiskalei ezartzeko, eta bar. Ley de enjuiciamiento civil. Ze hizkuntza erabil behar da juizioetan, arautzen du. Prozedura administratiboko zera. Legea. Estatuto básico del empleado público. Langile publikoei eskatzeko normaltasunez eta kasu guztietan hizkuntza ofizialak jakitea. Texto refundido de la Ley General de Defensa de los Consumidores. Kontsumitzaileen hizkuntza eskubideak, bermatzeko eta bar. Texto refundido de la Ley de Tráfico. Señaléticak. Ley General de Comunicación Audiovisual. Emisio zerak. Contratos del sector público. Kontratuetan normal zerbitzu publiko eman behar duenari eskatu diezaiogun euskalduna zerbitzua euskeraz eman dezan. Bueno, eta azken ideiak, ja gureari begira, estatus euskarak ez duela bakarrik erregimen juridiko berri bat behar, baizik, eta estatus politiko berri bat behar. Iruditzen zait euskararen estatusa autogobernuaren zutabetatik bat izan behar duel. Printzipio batzu barneratu barko litzateke, ez, zehortan. Berezko hizkuntza edo hizkuntza propioa euskara da eta bi hizkuntza ofizial dira, ez? Beraz, hortik tiratuz, euskarazko eremu funtzionalak indartzea izan barko litzateke helburu, ez? Hau da, euskara ohiko erabilera ohikoa izango duen hizkuntza bihur dadin, ez? Defektuz edo lehentasunez, nahi dozuen modura. Hizkuntza aukeratzeko eskubidarik kalterik egin gabe. Bigarren printzipioa atxera pausurik ez. Hori, Eurokartak hori jasotzen du, baina hemen ematen du atxera gabiltza da. Kataluniako hizkuntza buruzko azken sententziaren arira egon nintzen atxo, hango lagun batekin, ebakin egon nintzen, eta hortaz egon ginen. Ematen du 40 urte atxera eraman gaituztela epaitegi. Bueno, oinarrizko hizkuntza eskubideak eta bete beharrak ere jaso beharko liateke, bueno, eskubideak, bueno, badira, baina euskara ezagutzeko bete beharra ere sartzerik egongo litzateke. Kataluniak badu el deber de conocer el catalán de los ciudadanos de Cataluña. Konstituzio auzitegiak zer esan zuen horri buruz. Bete behar hori ezin daitekela izan gazteleraren ezagutzeko beharraren ainekoa, baino ez zuen artikulu hura deusestatu.
indarrean utzi zuen esanez, egia da, Kataluniako gizarteak badu katalanera ezagutzeko bete beharra, bi eremutan. Hezkuntzan eta enplegu publikoko sarreran. Bi horietan katalanera jakitea beharrezkoa da, ez un deber, bai? Beraz, hori ere posible izango litzateke, hemen sartzea. Diskriminazio ezarekin ez da nahikoa eta ekintza positiboak behar ditugu. Diskriminazio ezaren printzipioa da momentu honetan, Gernikako estatutua jasotzen duena, ez da nahikoa horrekin, ekintza positiboak. Bueno, eskumen gisa, hau da azkena, hizkuntza politikarako ahalmenak berreskuratu behar ditugu, zaitik erabat desjabetzatu gaitue, gure hizkuntza eskumenetaz, momentu honetan hizkuntza politika ez dugu guk egiten, beste epaileek eta egiten dute, eta gero, nik gomendatuko nuke dentsitate handiko araubide bat izan dadila estatus berria. Hizkuntza aldetik dentsitate handia. Zeraitik, blindatzeko, hori Katalunian ere hala egin zuten. Katalunian, fijatzen bazariek, Kataluniako 2006ko estatutua oso hizkuntza aldetiko dentsitate handiko estatutua da. Hor eragin behar da botere judizialean, hezkuntzan baita ere eragin beharko litzateke, euskara ardatz duen sistema bat nolabait finkatuz, eta gero sektore publikoari begira, ezaguna diren, eta ja esan diren hainbat ideia, ez? Beraz, sektore publikoa, administrazioa intxindaria izan behar da, ez da nire zalantza da askotan administrazioa ezote den dauen urrutiegi. Oda, intxindaria izan behar da normalizazio prozesuan eta aurrera, baina ez dakit oso urruti ez dagoen, ez? Udala da, juten gara gauza batzuk egitera eta hori, ez? Euskara, nik uste bihurtu beharko litzatekela interes publiko transbertsal bat, interes publikoa bada, beraz, nolait, politika publikoa diseinatzen direnean, udal, aldunditik, euskara, helburu, nolait, izaera eraldatzaile hori, izan beharko luke baita ere hizkuntza gaietan ere, ez? Erabiliran normal eta edokorreko zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza bihurtu beharko litzateke sektore publikoan, hori helburua izanik ritmo ezberdinak egon daitezke, baina hori helburua ezin daiteke izan gazteleraz euskaraz. Ardatz hizkuntza euskara izan dadila, euskarazko sorkuntzatik, hori ideia hau entzunien bati eta hortara dator, euskarazko sorkuntzatik abiatuta. Arnasgunea babestu hori izan da, hainbat aldiz, saio honetan, jardunaldi honetan, hori funtsezkoa da, arnasgunek behar dute, babes berezi bat. Momentu honetan, dauen araubideak egia esan ez ditu babesten. Euskarazko funtzionamentu normala, zalantza juridikoa sortzen ditu, beraz behar du hori blindatu. Sarbiderako euskara jakiteko baldintza orokortu beharko litzateke, eremu sozioekonomikoan baita ere eragin, zerbitzu publikoak ematen dien, eta gero lehen aipatu dien zenbait gauza beraz, hola ez, komunikazio iziak, kirola, kontsumoa, gazteak, unibertsitateak, eta baita ere hiriei begirako zera bat ere hori, ideia oso interesgarria izan ditekela. Parkatu luzatu naiz, hau saltzeko neukana.